Guk itsasoa egin dugu. Hau itsasaldia da. Obiparoa da. Hau dordoka da. Hau izurea da. Bibipaloa da. Eta bizarrea da. Hau marrazoa eta bibipaloa da. Hau balea da eta bibiparoa da. Hau arraina da obiparoa. Hau da itsas izarra. Obiparoa da. Hau oiagarroa da. Bibiparoa. Obiparoa. Hiru. Barazkilloa, obiparoa. Barazkilloa, obiparoa. Oso ondo. Hau igara bat da eta biriparoa da. Hau tximeleta da eta obiparoa. Hau igela da, obiparoa da. Utzia da bibiparoa. Hau zaua da. Bibiparoa. Hau txoria da eta obiparoa da. Hau hartza da eta bibiparoa da. Hau zurea da eta paradejadea da. Señalatu. Vale. Hau oreina da eta bibiparoa da. Azeria bibiparoa da. Hau Txita. da. Non dago txita? Vale. Eta zer da? Lepio. Atea da eta obiparoa da. Eta bibiparoa da. Hau bella da eta bibiparoa da. Bibiparoa da eta belanjalea da.
paruana de la familia no. Adoana baby paruana. Ovíparoa. Ovíparoa. Ao chapurara vivíparoa.